Donostiak gizarte etxe berria izango du Intxaurrondo auzoan. Gertutasuneko ekipamendu erakargarriak izango ditu. Hirian lehen aldiz bilduko dira gune berean, kirol eta kultura zerbitzuak eta baita udal administrazioa kudeatzeko bulegoak ere. Donostialdeko metroa Sagasti Eder plazara iritsiko da, eta ondorioz, gizarte etxetik hirigunera 10 minutu eskas besterik ez dira egongo. Hori dela eta, plaza publiko hau auzokide guztien elkargune eta bilgune bilakatuko da. Plaza publikotik eraikinera sartu eta udal infobulegoak aurkituko ditugu. Bertan, hainbat udal izapide kudeatu ahal izango dira. Topaketa eta erakusketa aretoa hiritarron harremanetarako gunea izateaz gain, mota guztietako arte sormena erakusteko espazio zabala ere izango da. Kale kulturarekin loturiko arteari lotuko zaio bereziki. Eszenatokiak 500 pertsonarentzako gaitasuna du, eta bertan kontzertu, antzerki, dantza eta gazte jendeari zuzendutako mota guztietako festak antolatuko dira. Gizarte etxeko kafetegiak bere sarrera du plazatik, eta auzoko ostalaritza eskaintza aberasteaz batera, kirol eta kultura erabilpenen osagarri izango da. Beheko solairuan kokaturik dagoen liburutegiak, ingurune argitsua du lehiateei eta erdiko patio bitxiari esker. Erabileraren eta adinaren araberako banaketa du. Gainerako kultura eta aisia zerbitzuak, hala nola urtxokoa, gaztelekua, gustu eta adin guztiei zuzenduriko ikastaroetako eta ekintzetarako tailerrak, dantza garaikideari eta kale dantzari eskainitako aretoa eta abar bata bestearen ondoan daude kokaturik. Dagoeneko altza eta egian diren pop-rock taldeentzako entsegu aretoen presentzia indartu egingo da, Intxaurrondo auzoak ere ezik eta eskaintza hau izango baitu, baita udal musika eskolarako gela bat ere. Era berean, Donostia Kirolako kirol txartelaren jabe direnak doainik sartu ahal izango dira polikiroldegi berri honetara erabiltzaileari zuzendutako harrera eta harretagunetik. 3 dira kirolerako aretoak. Alde batetik, erabat ekipaturik dauden erabilera anitzeko 2 areto, adin guztientzako kirol ikastaroetarako, aerobik, pilates, 3. adinekoentzako gimnasia, gap eta abar. Bestetik, ziklo indoor egiteko bizikletaz hornituriko aretoa. Hiribainu etxea dugu bestalde, hidroterapiako gune bat, masaje dutxekin, pedilubioarekin, sauna lehor eta ezeekin eta spa handi batekin. Gimnasioak puntako makina kardiobaskularrak eta muskulazioa lantzeko izango ditu, eta horretaz gain, bizikleta estatikoak, arraun ergometroak eta abar. Azkenik, gune akuatikoak 2 igerileku estali ditu, bata 25 metrokoa eta bestea astapenekoa. Ikastaroak eta uretako ekintzak antolatzeko diseinatu da guztia. Esparru hau, beirate handi baten bitartez komunikatzen da kanpoko igerilekuarekin, zeina belar naturaleko solarium handi batekin inguratzen duen. Auzoko gazteek, libreki erabili ahal izango dute kirol pista. Intxaurrondorako kirol eta kultura eskaintza bateratzen dituen gizarte etxea da beraz. Adin guztietarako publikoari zuzendutakoa, eta kale kultura eta egungo lengoaiak protagonista izango dituena. Auzoko naiziriko gazte asko kongi pasatzeko, zaintzeko eta sortzeko gunea aurkituko dute kirol eta kultura gizarte etxe honetan. Honela,
Donostiako ekipamendu sare bati emango zaio amaiera, zeinaren bidez partaidetza eta partekatutako kudeak eta esperientziak areagotzen lagundu nahi den. Entitateek eta kultura kolektiboak, kirol eta auzo elkarteek, ekintzen antolakuntzan parte hartzean eta hiriko gune berri hau bere egitean datza.